Zer da hamaikakoa? Futbol taldea? Jende derditzea? Hamaiketakoa? Hamaika ikusteko jaio gara. Esan gure dau, gauze asko ikusteko jaio gara. Horregaitik da, hamaikakoa esaten da, hamaika bider, hori da hamaikakoa. Hemen batu gare biok azalduteko zer dan hamaikakoa. Hamaikakoa direz, gatikan izen emango den lehenengo hamaika pertsonak. Eta horrek izan direz, herrian eredugarri direzen pertsona batzuk dira. Hamaikakoa, zer dan? Bueno, hamaika hitzatik, dator, hamaika pertsona ez da, baina jende asko, talde izaera mona izaio honi, eta horretarako referentziazko pertsonak behar dugu. Zein izango dira referentziazko pertsonak, euskararekin, zer ikusi edukaten, gure hamaikakoa, gure taldea, osatuko duten pertsonak dira. Eta gatikan bezala, beste hainbat herritan, berdintzuko jokatuko dute. Oso, no? Ya está, Oso, hamaikakoa. Hamaika horrek izan behar direz herrian eredugarriak. Eta bere bai izen behar direz sexu bietakoak edo guztietakoak. Eta bere bai gure dugu izatea adin tarte ezberdinetakoak. Eta baita zeregin ezberdinetakoak ere. Orduan, hor bilatzen gabiltza gure hamaikakoa, eta ni pentsatu zauzer topako dugula. Zuze pentsetan duzu, Iban? Zateko? Nik uste dut hamaika baino gehiago aurkituko ditugula. Hala ere, lehenengoko hamaikak aukeratuko ditugu. Bueno, orain ikusiko dugu ia nortzuk izango diren hamaika horrek. Animo eta aurrera. Nortzuk dira gatikako hamaikakoa? Nor pentsetan dozu izango dala? Amaia Kaiero hartaraz naz, kasetarienaz, eta, gatikeko jentantzako igual batez be Amailita izango naz. Onbiluen bizinaz, akauko urtietan han egonaz, gatikekoa betikoa, da kariño berezi dekotzete herrieri horren duderik ez da. Irudituten Euskaraldi oso modu politxe dela, normalien konturetu barik iten dugu zen geuse horrek eta kanbizetako. Igual askotan aukeria dekugun honogaz euskeraz berbaiteko eta aztogu iten, da lehenengo berba hori falta da asko, eta betzetan honetan egunetan konturetuko garezela zenbet aukera dekugu zen ingeruen, aprobetxetan ez dugu zenak, eta neutzako aukera hon bata jintiantzako geure hizkuntzean konektetako. Nik ez da pentsetan modernoa ez da nik euskeriaz badeko aukerak eta kanbizetako eta kanbie da, amolde da. Badeko beti-betikoa dan susterrak hor dauz eta basea hor dau, ero kanbizetan da, eta badauz, ero berbak gauza barriek eta esateko da beti topetan dozu, akauen askotan berbaketan nondik etorten diez, inglesetik edo erderak beste kolakau inventau. Esango dut, eurek itxen dabe berzino bat erderazkoa, da guk askotan beharren da esaten, hau zelan esan bide edo zelan esan deita. Noberak emoten dut buelti, eta gaun zeure berbakaz itxen dozu esplikazio bat, nik askotan da inbierrozunean itzulpen bat, esaten dut, ez dut hartuko berbaz, hau ez da haman semerik ulertuko duenik. Da esan zeure berbakaz eta nukentzetan badala, ez da juergarako eta nik
eta edozetarako euskara erabiltzen dut, ez pentsetan berbak falta aztezenik. Igual jende askok batez be gure ingeiruen eta pentsetan izan etxeko euskara dela edo ez dela benetako euskara dekunen. Eta gero hori kanbizetan joan da. Zezemetetan pasedaz neuri beharrean eta igual kanpora joan entrevista bat iten da. Euskaldun etopeuta. Ez be, neuri etxekoa da, ez da euskara eta zelan ez da ba. Sano politxe da eta isu hori da. Igual horreri bilurre galdu dut, egun nigratiketik mungire joan nintzenean, ja, gatikeko izite erren ja, baserrikoa nintzen da, aldeana. Eta ja, neure euskila erabili eskinon, asan, behile bakarri falta zatzun ondoan. Eta neuke neuen iten gatikeko euskararik, ipatu egiten nuen, eta gero ja urti pasezien, eta horrek tontogerik eta lotzak eta pasetan dozuz, bai, jentia da, horren kontra edo guan, edo pentseta ez dakit gitxi hau dala edo, eta pentseta autorreri bueltia mondakola. Badakit, nire partetik, por lo menos, kompromiso listala ganduko. Ez dakit, kariñotik egiten dut, esan dilen esan dutena, maitasunetik orduan, hori inesinen da, konturetuten garezenean zer dekogun. Eta ze politxetan euskiri eta ze berezidan. Usa bitxardien bizirik moda, eta euskaldun gogorrak arez, así que ingu. Hau izi edo belarri prez, bastait, izetekotan bizek izango nintzeke, bai, esan digun igual praktikoena hau bizi izete izango da, bai, bizeti ez aukera honak egizan. Hemen aldarri zen dugu. Hau, loiteko ez dakit du bihar, ez da? Eraman izan balu bezala, eraman dute ere batetak. Nor pentsetan dozu izango dala? Itzak ederrak dira. Arantza Egia Iturregi, eta Gatikako Jai Batzordeko kidea naz, eta Jantokiko lankidea bere bai. Nik emondot izena, ze ikusten dut Gatikan umeak eta gazteak euskara gitzi egiten dela berba, eta bultzatuten badu aputxu bat. Euskara da, geuse bat, txikitatik ikasi duna etxean, amak eta aitak eta famili guztia gaza egin duna, eta geuse bat bastante importantea guretzako. Ni belarri prest izetako nau, ze gura udot entzun jentea zer dinon, eta errezau dekote entzuteko eta jenteagaz berba egiteko, gero baina entzutea gura udot, belarri prest. Nor pentsetan dozu izango dala? Bai, ni Etxebarria naiz, Gatikan azken 33 urteetan albaitara bezala lan egiten dut. Nire eritziz euskararen egoera Gatikan ez da larrona ikusten dut naturaltasun ez da eguneroko harremanetan geroago eta gitxiago. Ez dakit bada kanpoko jente erdaldun asko etorri dalako, edo globalizazioa, edo errezena da hizkuntza danak ezagutzen duguna, erdera dala hemen. Ez dakit bada horregaitik, baina uste dut atzerantza zerbait emon da dela. Guk zaintzen badugu, heldu da gaur eguneko 21. mendera,
eta beste, segaitik ez da helduko beste 5-10 mende, gure herramienta da, gure artean, eta beti sentitzen dugu, euskaldun bat aurrean dugunean, gustorago hurbilagoa, orduan sensazio horrek jarraituko dago, bai orain, bai gu ez gagozenean, urrengo dagozenean hori ez da galduko. Eta hori beti zengo gaba gure aberestazu. Nabaritu dudanean, euskaldunak gure hizkuntzaren bidez askoz konfiantza gehiago lortzen dugula, orduan bezero barri bat badator, euskeraz ikusten dabenean mintzatzen dutela, uste do puntu bat lasaitzen dirala eta hurbilago sentitzen dudazela. Eta nire lanean konfiantza eukitea oso garrantzitsua da, orduan eurak hurbilago sentitzen banabe, nik euren txakurra edo euren animalia askoz errezago eukiko dut. Eta ganera esan behar dut, txakurrak suertez euskera hilabete batean ikasten dabela. Ni hau bizi izan naiz eguneroko nire lanean eta beti naiz hau bizi. Orain eskatu nauzue izeteko 10 edo 15 egunetan, jarraituko dut izeteko. Bueno, euskera gurea dalako eta derrigorrez gagoz. Gurea danez gero guk ez badugu zaintzen inok ez da zainduko. Gure responsabilitatea da. Nor pentsetan dozu izango dala? Iker Sarrianaz, Artepeko pala irakaslea. Pala irakaslaz gain, Artepe pala klubeko pelotaria naiz, palista, eta hori, hemen darogu ja 5 urte lanean. Euskaraldian izena eman dut, ekimen polit bat irudita estelako, eta euskaren alde nagoelako, hori lehenengo puntue. Olako herri txiki baten egiten diren ekintxetan apuntatea eta olakoa uste dute beharrezkoa dela gure artean, eta euskaren alde badan ondino esfortzu edo, ez da esfortzu gogo gehiaukaz hartuteko ekimen bat da. Nire ustean, herria zidanetik eta uste dute euskara gero eta gitxago entzun aldala oin, lehen gatik etxikerratzen ez eta danak hemengoak izen ez eta dana asko zerrezagoa zen danak euskara zeitea eta oin ez dakite. Etorri kanpokoak, bertokoak bere komodain bagaran edo zein dugu, baina nik uste guztion artean apurke gitxi aurra joan dela eta gazten artean perdera egiten da. Ez dakite bai ikastolan, kalean eta umeak hauren artean bere erdera zentzuten dire. Neure adineko gaztea bere berain artean dana erdera zentzuten da. Neu hau bizi izango naiz. Uste dut euskara egiteko errestasuna dago dela eta uste dut 10 egunean euskara egiteko inongo arazorik ez dut laukiko eta ondo iruditzen este ekimena eta horregatik egiten dut ez dela izango esfortzu bat. Izango dela, kontu agazi ibilteko gauza bat izango dela, esfortzu handi barik. Argia profitatu, zamez bat idatzi dut